Garapena eta jasangarritasuna berriro diot elkarrekin. Horrela ulertuz bakarrikan lortuko dugu gure ekonomiak aurrera egitea, baina gure gizarteak ulertzea aldaketa klimatikoaren gaia ez dela zerbait oztopoak jartzen dituna lagungarri izango dana baizik. Eta nola gauzatuko dugu guzti hori? Gure Basque Green Deal nolabait uztartuz eta lan eginez. Guzti hori aztertuz aukera bezala eta aukera horrekin gure indarrak batuz. Beraz, gure garapenean hori kontsideratzeko momentua iritsi da. Lehiakortasun eredu berri honetaz ari gerenean, 21. mendeko ekonomia produktiboaz ari gera. Ekonomia produktibo berri batez, non epe luzerako izango dan, baina ekonomia eta naturaren zaintza aldaketa klimatikoaren kontra burrukatzea elkarrekin joango diran. Ez dira bata bestearen kontra joango, baizik eta elkarlanean eta uztartuz egin behar dugu lana.